Abenturaiko lan handixena izen bi, bat izen zen 2016an Sudamerikan. Hori nire bikotia zana momentu hartan ibili ginen Paraguain hasi ginen dalako lan herrialde ez turistikoa. Da gero inginen Argentina, Brasileko hegoaldia, Uruguai, da gero gurasoa etorri ziren bisitan, da joen ginen Patagoniara Perito Moreno horian ikusten. Da gero eura joen zirenien, jaku ginen Ushuaiara arte bizikletan, beti hor Ushuaia ez, da Eltsia Ushuaiara esartzen jatxuna da, negar guria, baina postasuna, ez? Azkenien da, ostia, behitxunera elduna zen, bizikletan, ez? Nire kabuz, da kriston postasuna, zuk bez ez tozu sinisten hori. Dana dekozu zurekin, ez? Dekozu zure garraioa dela bizikleta, gero beste alde batetik dekozu denda kanpaina bat, dala zure etxia moduen, da gero dekozu zukaldia, zozer jateko, pare bat arropa, gaur itxartzen za denda kanpainan, hartxo zu bizikleta, da igual inaldozu 10 kilometro, da ezagutxo zoztaki familia bat edo jendia, da de repente hor geratzen za, orduen eguna bera da aventura bat, ez? Nik dekotena da papelezko mapa bat, orduen bertan, esateo, mendik gurot joen onarte. Errepide sekundarizua beti, hirietatik kanpo, beti herri txikiak eta, da mendia eta natura topetan, da gero bertako jendia, gomendatxe oztana. Enbeda mendik, amendik edo. Da hori da benetan emotxe oztana niri postasuna, holan bizi simplia. Altxau, denda kanpaina hori, gozaldu, da nabatu, da hasi pedalai emoten, da aberse handoien eguna. Bari, suertia eukindot, indotela viajia beste pertsona bategaz eta nik bakarrik. Nik egonaz bakarrik, baina egonaz nirekin. Da beste goza bada bakarrik egotia, da bakarrik sentitxia. Da nik viajean ez naz bakarrik sentidu inoiz. Begiradak, irribarrak, zelan jendie ez daki zure hizkuntza ez, baina etxera gonbidatzen zaitzu. Nik gero eta gitxia eukinda, gero eta posizio bizi zen naz. Orduen nik hori, oin bizikletan adibidez, bakarrik jatiaz, ja nahikoa zen, arroz plater bat horregaz ja neuken tripia beteta, ura danda, da ja bizikletak erutez oztala leku guztizetara gratis bebai, azkenien hori, oso merke bizi, baina posik. Azkenengo egunetan, han Japonen bebai, egon nintzen portu bat igotzen bizikletan, ni bakarrik, da 20 metrotara hartz bat, urten zen. Txau zen, garri ataira, gruñidu dana, da hori, sartu neba zen pinoia da gora, baina topera, ez? Zer ikasi duzu orain arte egindako bidaietan? Pertsona hau izeten. Gero bebai, jendia laguntzen gehi aldan eta gehi zen. Da bizitzen,